Salerosketarako bezala, ordaintzeko eta kobratzeko agiri berezi batzuk daude. Jarraian agiri horiek aztertuko ditugu. Ordain agiria da horietako bat. Balda ordain agiririk? Bai, oraintxe bertan prestatu dut horri eredua. Pantaian duzu, begiratu. Zer da karte? Oskoletik dator, eta bulegorako materiala dakar. Hain zuzen ere, hemen daukat eskaera horria, ea. Ogei boligrafo, amararkatz, arkatz, iru zula gaiu, iru gaiu, klip kutsatxo bi, bost borra bost grapa kaxa, eta koloretako errotuladore kaxa. Ondo aldago? Bai, ondo dago. Faktura ere bertan dator. Prestatu ordainak iria, albaranak txinatzen ditudan bitartean. Jo. Ordainagirian onako datu hauek jarriko ditugu. Ordainagiriaren zenbakia, ordaintzen duenaren izena, kopurua letraz eta zenbakiz, dagokion kontzeptuaren azalpena, tokia eta data eta kobratuko duenaren izena. gorde faktura jasotako fakturen liburuan. Hau txeke batez ordenuko dugu, eh? Emaide talonarioa txekea prestatzeko? Txekeak bankuek ematen dizkigute. Horretarako kontu korronte bat eduki behar dugu banku horretan. Txeke guztietan hiru alde agertzen dira. Batetik bankua bera dugu. Bestetik txekea jaulkitzen duena eta azkenik txekea jasotzen duena. Eramailari jaulkitako txekean ez da agertzen kobratuko duena. Bankura eramaten duenak kobratzen du. Izendun txekeak argi eta garbi esaten du nork kobratu behar duen berak ez beste inork kobra dezake txekea. Txeke mota hau endosu bidez transferitu daiteke. Txekea kobra daiteke bertan agertzen den datatik aurrera amabost eguneko epean. Txeke bat ematen badigute eta ezin badugu kobratu, notario aurrean protesta bat egingo dugu txekea jaulkiduena behartzeko. Kasu honetara iritsita, azken honek, Txekean agindutako kopurua gehi dagozkion interesak, txekea jasoduenaren gastuak eta kalte galerek eragindako kalte ordainak ordaindu beharko ditu. Trukerako letra estankuetan erosten den agiri bat da. Agiriak ordaindu nahi dugun kantitatearen araberako sigilu bat izaten du. Agiri honetan onako elementu hauek agertzen dira. Letra onartzen duena, gehienetan banku bat izaten da. Letra jaulki duena, kasu honetan gu. Eta kobratuko duena, hau da, gure hornitzailea. Hiru elementu horiez gain, trukerako letran muga egunaren data, kopurua, ordainduko den tokia, jaulkipena egin den tokia eta data eta ordaindu behar duenaren sinadura ere agertu behar dira. Trukerako letra ordaintzeko tresna izateaz gain mailegua ere bada. Izan ere, jaulkipenaren data eta mugaegunaren dataren artean tarte bat baitago gurea esaterako laurogeita hamar egunetara ordaintzekoa da. Tresna finantzarioa ere bada, Ezen gure hornitzaileak bankura jodezake eta letra negoziatu muga eguna baino lehen kobratua ahal izateko Trukerako letra bat ezpada onartzen, ez ordaintzen epaitegira jodaiteke eta protestatu txekearen kasuan ikusi dugun bezala. Mailegu txartela beste bide bat da ondasunak eskuratzeko mementuan ordaindu gabe. Beraren bitartez ordaindu naiz dirua eskuratu egin dezakezue, baina hori badakizue. Dirua mailegu gisa ala kontuan dagoenaren arabera eskura dezakezue. Mailegu gisa hartzen baduzue bankuarekin negoziatutako epearen eta kantitatearen arabera jasoko duzue kontuan dagoenaren arabera hartzen baduzue, kontuan duzuena baino gehiago ez dizuete emango. Maile gutxartelak era askotakoak daude. Nik uste dut, fakturazioetan eta ordainketetan erabiltzen diren agiri gehienak ikusi ditugula. Gaurkoz nahikoa izango da. Konforme?